Frantziako laborategi batzuek egindako ikerketek adierazi berri digute lurraren nukleoa, lur planetaren nukleoa moteltzen ari dela. Estatu Batuetan lehen aldiz, lau pareten artean, zientzialariek fusio egiteko prozesuan gastatzeari utzi eta energia ateratzea lortu dute erreakzio horietatik, eta hori klima larrialdiari aurre egiteko aleginean mugarria izan daiteke. Horiek dira berriki laborategietan egindako hainbat esperimentu, baina izue, pentsa ezazue orain, esperimentuaren muina pertsonak balira. Edo gizarte oso bat izan beharrean, ez? Lur planetaren nukleoa izan beharrean, gizartearekin egingo balute esperientzia hori edo esperimentu hori. Gizarte lab horixe da, uste dut irati, nahiko, ondo azaldu dudala, ez? Gutxi gora bera. Bai, oso ondo Gorka. Eta hori aurkeztera gerturatu zaigu gaur irati asko, Eusko Ikaskuntzako kidea. Bai, hori da. Gizarte lab proiektua abiatu du Eusko Ikaskuntzak, 2019an martxan jarritakoa, baina zein da eginkizun edo zein da helburua, hain zuzen, gizarte bat prestatzea, etorkizun izan daitezken erronkeri begira. Eta, garai honetan eta egun transizio betean gaude, eta 3 transizio baditugu eskuartean identifikatuta esan dezagun, energetikoa edo ekologikoa, digitala eta demografikoa. Eta hori guztia, Legazpira ekarri dugu. Eta tira pixka bat kokatzeko, Legazpik ditu 8.000 biztanle pasatxo, udalerri industriala da, batez ere burdinaren eraldaketari lotutako herria, eta biztanleriaren laurdena 75 urtetik gorakoa da. Hor ere, Legazpin ere, Euskal Herriko gainerako herrietan bezalaxe, gero eta zarragoak gara. Maite Lonbide, Legazpiko udaleko gizarte zerbitzuetako zinegotzia, egunon? Egunon, guztioi. Feli Arreseigor, Igeri taldeko zuzendaritza batzordeko taldekoa zen, gizarte laben parte hartzen hasi zenean, 2019an. Kaixo, Feli, ongi etorri, zuri ere, egunon? Egunon. Kaixo, egunon, bikote. Begira, zueri hitza ematen eta ikusita gizarte labek izan duen eragina Legazpin, baina maitezu udalean zaude, eta zeintzuk dira kezkak gizartela programa parte hartzeko, izan ere 3 izan direla aipatu ditugu, transizioak, energetiko ekologikoa, digitala eta demografikoa, baina udalaren aldetik kezkak 3 horietan eta beste batetan izango zenituzten, baina zergatik parte hartu proiektu honetan? Legazpiko udalak garbi ikusi zuen gizartela behan parte hartu behar zuela. Zuk aipatutako 3 esparruetan egiten dugu lana, baino batez ere erronka demografikoari aurre egiteko aukera aproposa zela pentsatu genuen. Esan bezala, biztanlegoaren laurdenak 75 urte baino gehiago ditu, baina baita azpimarratzekoa da 60 urtetik gorakoak eren bat baino gehiago garela. 124, hain zuzen. Eta 80 urtetik gorakoak 9% dira. Orduan, udalak aspalditik eskaintzen ditu zenbait zerbitzu eta baliabide persona nagusientzat, gehienak menpekotasuna dituztenak, baino beste arreta eredu bat sortu eta aurrera eraman behar dugula uste dugu. Horregatik, gizarte laborategi proiektu hau aukera interesgarria zela iruditu zitzaigun, udalak herritarrekin batera elkarlana egiteko. Denon artean aztertu, adostu, zer nolako etorkizuna nahi dugun Legazpiarrontzat. Gizarte ekintzan, zenbait elkarte urte askotan ari dira lan bikaina egiten, eta udalaren asmoa hauekin elkarlanean jarraitzea da. Felizuk aldiz, maia instituzionalean entzun diogu, Maiteri, udalak badu, aurrera begirako eta prospekzio lanetarako kezka hori bereziki, baina norbanakoan, Feli, zuke parto hartu zenuen eta zure kezkak izango zenitun noski? Ni hasieran ez nekin, zertan, eta, deialdia intziaten parte hartzeko, azaldu nintzen, asko gustatu zitzaidan, gehien bat, hori ez, herritarren partaidetzakin ingozala lan, ez, komunidade bat geha, uste perri bat goxoa eta sortzeko pertsonan parte hartzea behar degula, eta horregatik, horregatik deitu ninduen pixka atentzioa, eta parte hartu nahi nun. Gure artean zaintzen ez bagea, zaila da bestek zaintzea, orduan hori gustatu zitzaidan asko, bai. Laborategi hau bazegoen nolabait pausu desberdinetan bananduta, baina lehenengoan
pixkate gerturatu eta ze aurkitu zenuten bertan. Ba, hain zuzen zahartzaroari eta zahartzaroak dakarkin erronka horiei begirako begirada desberdin bat topatu zenuten? Bai, lantalde oso politxa izan zen, gidarik ere Zoragarri Koro eta Javi Zoragarrik izan ziren, eta orduan, lana egiten da, baino sentitzen bezala, ez zu sentitzen eta zure barretik sentitzen dezuna gai horri buruz asaltzen, ez? Eta ze ikuspuntu daukagun eta pixkatori aldatzen. Eta gustatu zidan, nahi da nada denon partaide hartzea, edadea adina igual da, berdin da ze nundik zato zertzean, pertsona izatea da garrantzitsua, orduan hori gustatu zidan asko hortik lantzea. Askotan aipatu duztu, Feli, zuen iritzia oso kontutan hartzen zutela, eta jende diferenteak zinetela, baina nola lan egiten zenuten laborategi horretan? Zuk itzordua zeneukan, joatzen zinen laborategi horretara, eta hor zer egiten zenuten? Ba, hor esan duten bezala Koro eta Javi etortzen ziren gidari bezala, eta beraiek proposatzen zuten, ariketak. Nolako ariketak? Proposatzen zuten, guretzako zertzan adibidez, zer da esperientzia. Eta jaten ziguten taldetan, eta taldeetan lantzen zen, banetako zer da esperientzia. Honezako zer da, hasi ginen ere bai prejuiziokin, ez? Asko landu genitun prejuizio, aurre iritzi horiek. Zer da aurre iritzi bat, eta zer euki behar da kontutan aurre iritzi bat izan alizateko. Eta zer iritzi bat izateko, ez? Gauza asko landu die denbora hontan, gero beste baten patia landu genitun. Oiek lantzen zen dituzten talde txikitan? Talde txikitan, eta gero amankomunen jartzen genuen. Hori da. Bai, iten genitun talde, gaina taldeko osatzeko garaian ere, desberdinak, adibidez adinagatik, jarrimen gaztenak, hemen zarrenak, eta gero bar gaztena, bestea zarrena, bestea erdikoa. Edo, esparru desberdinetatik, azten zien ariketak, eta orduan, hola sortzen zien taldek. Beti desberdinak izateko. Eta gero, talden lanin da gero, amankomunen jartzen genuen. Talde bakoitzak ze ikusi zuen, eta gero, hor jarritakoan ere bai, ateatzen genitun, irizpide batzuk. Lehen fase horretan maila teorikoagoan landu zenituzten erronkak. Bigarren fasean batu zitzaizuen Olatz Konde. Kaixo Olatz, egunon? Bai, kaixo egunon. Zu Lenbur Fundazioko kidea zara, gizarte zentroarekiko lanketa egin zenuten bigarren fase horretan. Zer gertatzen zen gizarte zentroarekin? Nahi deitu zidatenen, Feliri bezala, ni hasi da esan, ni zer ikusi dauket, jubilatu etxe horrekin, ze izena ere ni gizarte zentroa bezala ez nuen ulertzen, ni beti jubilatuak, eta ni uste ni bezala legazperrasko oraindik ere horrela deitzen diotela, ez? Ordu, arazoa edo, zein zan, hori, pertzepzio hori, jubilatu etxe hori, izenak esaten duen bezala, jubilatu, baina oso jubilatuentzako egoitza zala, etxea zala, edo gunea zala, ez? Zaharrentzako, ez, nolabait esateko. Bai. Kolektibo oso zehatza. Oso zarra, eta kartetan jolastu, telebista ikusi, horrelako zerbait. Bingoa. Hori da, bai, edo, yoga eta olako gauzaren bat, baina gertatzen zaiguna gaina da, bakoitza bere egunerokotasunean, lana, familia, ez zela geratzen pentsatzen bestek zeiten duten. Orduan egia esan, junintzela pixka, esan ziaten, laguntzeko, egiteko, baina ideia esan, ni zer egingo detor, ni esaten duen, ez duen ulertzen... Non sartzera noa, ez? Hori da, ni baino adituagoak daude, baino mila aldiz adituagoak, baino gero konturatzen zea, Felik esan duen bezala, dinamika horietan sartuta, asko lantzen da lantaldean lan egitea, ezagutzen duzu jende asko, adin desberdinetakoak, bertakoak eta kanpokoak, nahi esan bertakoak, erabiltzaileak eta kanpokoak, eta orduan, oso talde polita sortu dala, niretzako oso polita. Eta batez ere hori pertzepzioa zala, dinamika bat egin genuen adibidez, nola ikusten duzu zuek, eta gure pertzepzioa zan, junginen pixkat ikusten, eta bai eraikuntza, bai barruti, bai kapoti, bai gure iritzia, eta guztiz kontrakoa erabiltzaileek zuten iritziarekin. Beraiek modu batean ikusten zuten gizartetxea, eta guk beste modu guztiz, aurkakoa dizut esango, baina oso desberdina. Eta orduan, klaro, hori niretzako, guretzako zailena zan, hori ezagutza
datzea eraman behar genuela, ez? Ez jakintasunak eramanten zigula hori pentsatzea, ez? Eta adostasunera iritsi zineten? Azkenean, zuen artean? Bai, azkenean modu batea edo bestea, 1000 iritziekin eta 1000 buelta eman ondoren aiatzen gea, ez? Eta hori zan, ez? Nola, zer egin honekin, ez? Lehenengo gauza izan barzan, erakutsi bat dela, edo plazaratu bat dela, horre egiten dana, nola zer egiten dan, baina, gero, nola egin ere beste arazoa zan, bertako erabiltzaileek badaukete bere txokoa bezala, bere etxea, bere gauzak, eta ezin zien irikiateak, eta benga, orain, gizarte zentrua da, denontzako gunea da, ezin zien horrela gauzak. Pausoka egin behar da hori, ez da? Poliki, bai. Eta beraiek erabiltzaileak ere positibo ikusi behar dute eragin hori, ez? Eta hortik etorri altzen lehiaketa gastronomiko egitearen ideia? Bai, Felik esan duen bezala, ez? Eusko Ikaskuntzak egiten dituen dinamikak eta ekintza oso divertigarriak eta eraginkorrak dira, ni pentsatzen lehenengo bilera jo nintzen, hasi bilera aspergarria izan behar da jubilatuekin egin behar dudan bilera, ez? Eta irten nintzenean esan hace marcha, ez? Hace dinamika, hace mugimendua, zenbat ideia plazaratu dira, eta hori, Eusko Ikaskuntzaren laguntza gabe ez da ateratzen, ez? Eta hori izan zen esperientziak, esperientziak, ez? Ez da berdin, zezan zigutenen, eta nola ezagutzarazten dugu, bizita gidatuak, ate irekiak, ez dakit betiko rolloan, ez? Eta hau ez da hori da, laborategi bat, esperientziak partekatzea, eta elkarren artean elkar ezagutzea, eta horrek gero aldaketak eragiten ditu, bai pertzepzioan, bai elkarrera ginean, eta bai gero ora sort daitezken beste hainbat ekimenetan ere, ez? Esan dugu martxan jarri duzuela Eusko Ikaskuntzako Legazpin, Gizarte Lab, beste lekuren batean edo jartzeko asmorik baduzue, aurrerago, beste antzeko dinamikak? Bai, Legazpi izan da garatuen izan dugun Gizarte Lab proiektua, baina horri izan dira ere, Orioko Herria, Donostian ere, Pasaian, beste ekimen batzuk ere egin izan dira eta etorriko dira, baina Legazpi izan da garatuen eta aurrera begira, ekintzailetasun mailarik altuena izan duen udalerria, eta ziurrenik hau ez da bere horretan geratuko, izango dira eta etorriko dira egitasmo gehiago, ze hain zuzen hiruek aipatu digute, arrakastatxoa izan dela beraien esperientzia. Tira, mila esker irukote, tartego hartzeagatik, eta Legazpiko etorkizuneko erronkei begira esku hartzea zuen esperientzia hori gurekin partegatzeagatik, eskerrik asko. Eskerrik asko esker. Eta hemendik aurrera, belaunaldien artean lanketa hori, edo nolabaiteko harreman hori, pixka bat, mamitsuagoa izaten den, ez da? Seguro baiet. Eskerrik asko irukote. Mila esker.